Erreferendumaren atea behin betiko itxi du Frantziako Kontseilu Konstituzionalak. Bigarren aldiz, erakunde horretako 9 kidek atzera bota dute erretretaren erreforma 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruzko ekinaldi partekatuko erreferendum bat egiteko eskaera. Ezkerreko senatari eta diputatu talde batek egin zuten eskaera, konstituzionalak berak ildo horretako lehen eskari bat atzera botatzearen bezperan. Konstituzionalak argudiatu duenez, erretretaren adina atzeratzen duen legea ez da nazioaren politika ekonomikoari dagokion erreforma bat, Frantziako konstituzioaren 11. artikuluak arautzen duen moduan ulertuta. Lehortearen maila bildu zen atzo Nafarroan egoerak larrituta. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte lehorteari aurre egiteko. Izan ere, Foru Erkidegoak emandako datuen arabera, Erriberako eta Nafarroa erdialdeko lehorteak laboren 40.000 hektareari eragin die dagoeneko. Udan Arbeo. Prezipitazio eskasia dela eta zenbait nekazari eta abeltzain kezkatuta daude, zerealen sail asko galdutzat eman dituzte egiten ari den beroagatik eta prezipitazio eskasiagatik eta udari begira kezkatuta daude. Testuinguru horretan atzo bertan Nafarroko lehortearen maila bildu zen egoera aztertu eta zein neurri hartu ditzaketen aztertzeko eta nekazariak eskatu dizkiote neurri ekonomikoak eta irtenbideak egoera honi aurre egiteko. Abeltzainen kasuan lastoa gordetzeko eskatu dute, bihorregaiak ez ditzatela egin eskatu dute eta lasto hori aberentzat gorde dezatela eskatu dute eta bestalde Foru Erkidegoa zenbait datu eman zituen, esaterako azken 6 hilabeteotan hori baino 40 euri gutxiago egin duela eta dagoeneko 40.000 hektarea larrituta eta kaltetuta daudela. Jaso zuten prebentzio eta murrizten neurriak jarduera sozioekonomikoarekin bateragarri egiteko, Nafarroako gobernuak lege dekretuak ezarritako murrizketen salbuespenak ezarriko ditu, gobernu akordio baten bidez, eta salbuespen hauek meteo alertetan oinarrituko dira makinariaren erabilera arautzeko irizpide. Gabon, eguraldiari dagokionez beroa izan da gaur protagonista Euskal Herrian. Bilbon 35 graduraino igo dira termometroak, Baionan eta Iruñean 30 graduren bueltan dabiltza termometroak, baita Gasteizen ere Euskalmetek egindako iragarpena betez. Bihar baina baretu egingo dira temperaturak eta udaberri giroa nagusituko da berriro udakoa baino gehiago. Ordurako 26 graduko maksimoak iragarri dituzte Bilbon eta giro freskoagoa gainerako hiriburuetan, enbata ere indartsu sartuko da iluntzean Euskal kostaldean. Eta nazioarteari begira salaketa larria egin berri du Kremlinek. Errusiako komunikabideek zabaldu dutenez, gobernuak salatu du Vladimir Putin presidentea hiltzen ahalegindu dela Kiev Kremlin droneen bidez bombardeatu. Horien arabera, Putin onik irten da eraso ahaleginetik eta Moskuk 2 drone suntsitu ditu. Bart gauean, Kiev Errusiako Federazioko presidenteari eraso egiten ahalegindu da tripulaziorik gabeko aerekoekin. Droneak Kremlinera zihoazen, baina gailuak indargabetuak izan dira. Irrati maiztasuneko sistemak erabiltzen dituzten zerbitzu sekretuek eta armadak hartutako neurri egokiei esker. Eta 4 urteko etenaldiaren ostean zorra BPG-aren 60%ra mugatu beharko dute Europako Batasuneko kideek 2024tik aurrera. Apiril bukaeran aurkeztu zuen Europako Batzordeak egonkortasun ituna erreformatzeko proposamena. Atzo argitaratutako txosten batean, ELAk adierazi du proposamena kontinuista dela eta zerbitzu publikoak eta gizarte laguntzak izango direla kalteturik handienak. Martxoarekin alderatuta, euroguneko inflazio tasa 10% igo da apirilean, 7%raino batez ere, jakien prezioen igoerak bultzatuta Eurostaten arabera. Hala ere, azpiko inflazioa 10% apaldu da.
Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman berri du Eusko Jaurlaritzak. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu zen herenegun ebazpen hori. Udane Arbeo. Aste honen hasieran eman dio Jaurlaritzak baimen administratiboa Azazetako parke eolikoari, hala ere zenbait neurri hartu beharko dituzte horrekin aurrera egiteko. Proiektuan ingurumenari lortutako zenbait aldaketa egin beharko dira, hala Jaurlaritzak eskatu du eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errota leku aldatzeko eta flora gehiago babesteko helburua dute horrela. Abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakumeen lana aitortzen duen Gladys sariketa. Gehienez, 40 urte duten emakumeek garatutako ibilbidea saritu eta emakumezko erreferenten proiekzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak. Gladys sariak Euskal Ingurune Digitalean lan egiten duten emakumeak aitortzea du helburu, hauen ibilbidea eta proiekzioa saritu asmo. Zonen bidez neska gazteak ibilbide teknologikoan ekitera animatzea du xedetzat, horrela Euskal erreferente berriak sortuz. Aste honetan aurkeztu dute 3. edizioa eta ekainaren 20 arte parte hartzeko aukera izango dute. Informazio gehiagorako jo webikoitza gladysaria.eus webgunera eta aurtengo sari handia 4.000 euro izango dira. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Arazotxo teknikoak izan ditugu, baina bagaude bueltan gaueko albistegian. Eta lehorteak izan ere 40.000 hektareari kalte egin die Nafarroan. Nekazarien sindikatuek laguntzak eskatu dituzte Nafarroako lehorte kezkagarriari aurre egiteko. Bestaldean, aniztasun funtzionalaren sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Aspaze enpresetako batzordek 2 greba egun deitu dituzte hitzarmenaren blokeo egoera salatzeko. Lanuzten iragarpena egin dute gaur eta maiatzaren 8 eta 9 izango dira. Borroka hau ez da hasi oin hauteskundie datozela eta hasi ginen, hitzarmena agortu zan momentutik hasi ginen hitz egiten, ez gara akordiotara heldu, eta bai, erantzunkizune eurei emoten dotxau, ze azken finean zerbitzu publiko bat emoten dugu. Esango nuke administrazioen duen utxune bat betetzen dugule, eta horrezegaitik gure lan baldintzak hein handi batien euren erantzunkizune da. Dugun azken bileratan egiten dozkue zen proposamenak berdin-berdina die. Baten batek bateratu egiten dauz proposamen horiek. Eta da atxien dagoena dela Aldundia. Eskatu ditugu bilerak 3 artien eitia, hau da, enpresa, Aldundia eta langileen arteko bilerak eta horrek ez da bez gure.
baina gero euren artien informazioe zuzentzen die. Gaur egungo errealidadien argazki bada, eta zein da argazki hori zaintza oso gitxi baloratuta dagoela. Aipatu dugu, momentu baten izen gariela ezinbestekoak, baina gaur egun ikusezina. Gipuzkoako metalintzako hitzarmenaren negoziazioan gero eta gertuago dago akordioa. 7. bileran, adegi patronalak zehaztu egin du apirilaren 19an egindako proposamena. Sindikatu guztiek aurrera pausotzat jo dute eskaintza eta bereziki elak. Ura da, sindikatu nagusia mahaian ordezkaritzaren 48%rekin. Eta Bizkaiko zahar etxeetako langileek adierazi dute borrokan jarraituko dutela sektoreko 3 patronalek eta Bizkaiko Foru Aldundiak hitzarmenean oinarrizko gaiak bermatu arte. Langileen greba amaitzekoa zen asteazken honetan, baina asanbladan aho batez erabaki dute greba luzatzea, maiatzaren 10-etik 25-era egingo dute. Empezando hoy, o sea, ayer a las 12 de la noche ya, las huelgas a 9 horas antes todavía no habían salido unos servicios mínimos, pues ahí nos deja de ver lo que le importamos, lo mismo los trabajadores que los propios usuarios. Euskal Osasun Zerbitzu Publikoaren historiako enplegu prozesurik jendetsuena iragarri zuen atzo Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik. Aurtengo uztailetik azarora 7.629 lanpostu aterako ditu gobernuak enplegua egonkortzeko eta finkatzeko Osakidetzan. Sagarduik ziurtatu du 4 urtean 11.000 lanpostu aterako dituela Osasun Sailak. Azkenerako pandemia gora behera zehaztu du, kopuru hori Osakidetzako langileen eren bat dela. Lan eskaintza publiko berri honetan, Osakidetzak 7.629 plaza jarri ditu mahai gainean, 110 lanbide kategoriatan banatuta, eta horrek Osakidetzaren historiako prozesurik handiena bihurtzen du enplegu publiko egonkortzeari eta sendotzeari dagokion.
Labek salatu du Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuak osasun ikerketa pribatizatu nahi duela. Sindikatuari bidalitako salaketa anonimo batek azken akordioaren berri eman zion Labi. Horren arabera, Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuak fundazio pribatu baten esku utziko du ikerketa publikoaren sustapena. Zer egin nahi du? Hemendik aurrera egiten diren entsedu kliniko horiek, egiten diren ikerketa proiektu horiek fundazio pribatu baten bidez bideratzea. Eta fundazio hori Idisna fundazioa da. Guztiz onartezina dela gobernuak emandako urratsa. Eta Nafarroako parlamentuari begira hauteskundeen atarian gaudenez, interpelazio zuzen bat ere egin nahi dugu LAB sindikatutik. Eta interpelazio hori bada, alderdi guztiek konpromiso bat eta irmoa hartu behar dutela ikerkuntza publikoa izateko. Eta horrekiko konpromisoa adieraziz gain, egin behar dutena da Navarra Biomed Fundación Manuel Servet etorkizuna bermatzea. Ingurumenari dagokionez Azazetako parke eolikoa egiteko administrazio baimena eman du Eusko Jaurlaritzak. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu zen herenegun ebazpena. Hala ere, proiektuan zenbait aldaketa egin beharko dira ingurumenari lotutakoak. Ebazpena errekurritzeko hilabete bateko epea dago. Eusko Jaurlaritzak baimendu du Azazetako parke eolikoa aurrera eramatea. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu da ebazpena, eta testuak dioenez, zenbait aldaketa egin beharko dituzte. Lakuak eskatu du eremu babestuetatik hurbil kokatuko diren 3 errotaleku aldatzeko eta flora gehiago babesteko. Eskakizuna betetzeko erdi tentzioko linearen zati bat lurperatuko da, zuhaitzak ez mozteko. Bestalde fauna babesteko elektrokuzioaren kontrako neurriak ezarriko dituzte, edota soinuari aurre egiteko sistemak erabiliko beharko dituzte. Herritarrei eragiten dioten ondorioei dagokienez, goitentzioko lineak herriguneetatik gutxienez 200 metrotara izan beharko dira eta etxe bakartuetatik 100 metrotara. Haize indarrek aurkeztutako proiektuak dioenez, 8 haize errota jarriko dituzte Azazetan, eta 40 megabateko energia ekoitziko dute. La Diputación Foral de Álava ya emitió sus correspondientes impactos desde el punto de vista ambiental, en tanto en cuanto se cumplen con los requisitos establecidos dentro de esas declaraciones y dentro de sus informes, el parque sigue con su tramitación y sigue dando pasos hacia convertirse en una realidad. Azazetako parkeaz gain, Labrazako parke eolikoa egiteko baimena ere jaso du haize indarrek. Oion, Araba eta Agilarko dez Nafarroa artean jarriko denez, Espainiako gobernuak eman dio onespena. Uztaldi Ibion nekazaritza proiektua ezagutuko dugu orain, bertako kide Borja Etxeberria eta Gorka Igualekin Lizarran bizi eta lan egin nahi zutelako sortu zuten proiektua eta beren produktuak inguruko dendetan merkaturatzeaz gain, hilabeteko 2. larun batean egiten den plazara Lizarrako merkatuan ere saltzen dituzte. Ikus dezagun sakonean. Bueno, Gorka eta Borja gea, Uztaldi Ibioken bilangiok eta buruak.
Eta proiektu hau sortu genuen guretzako, Lizarran bizi eta lan egiteko, eta hortan gabiltza. Argi geneukan nekazaritza egin genuela eta ekologikoan, gizartearekin eta Lizarraldearekin daukagun konpromisoagatik. Zergatik ekologikoa, eskenean gure ingurua eta gure herria zaindu nahi genuelako, eta ikusten genuen produktu ekologiko horiek beharrezkoak ziren hemen eta gure ingurua zaintzeko, zen eta ikusten genuen ondoko baratzetan azkenean produktu kimiko eta pila bat erabiltzen zirela eta erabiltzen dira, eta azkenean produktu horiek gure ibaietara edo eta gure lurrera erosten dira, eta azkenean guk hori nahi genuen ekiditzea, eta horregatikan hasi ginen gure baratza produktu ekologikoekin egitea. Gu saiatzen gera hemen Lizarran ekoiztea eta harik eta gertuen salmentak egitea, eta hori produktuari gehigarri bat ematen dio, ezta? Hemengo ekoizpena eta hemen saltzeana oso garrantzitsua da guretzat. Egin neguan gaude ilarrak landatzen, borraia eta zia zerbait jasotzen, eta pixko bat itxoiten eta lurra prestatzen udaberriari begira. Udaberria martxoa alderan, martxoa pila alderan, tomatea, kuiatxoak eta landatzen hasten geha. Udazken aldera, hasten geha kanpoko landaketekin ere, irai aldean edo, eskarolak, atxikoriak, azak, eta loko produktu guzti horiek. Landarekin nahi duguna da alde batetik polinizatzea, gure kalabazin loreak edo tomate loreak polinizatzea eta lore gehiago ateratzea gero produktuan tomate gehiago ateratzeko, edo kalabazina edo lusoker gehiago ateratzeko, eta gero beste aldetikan ere loreak erabiltzen ditugu depredadoreak, bai adibidez baratzan edo pulgoiari aurka egiteko depredadore asko daude, eta depredadore horiek loreetan eta izkutatzen dira edo bizitzen dira. Loreak dira haien bizilekua eta hortarako loreak jartzen ditugu bai produktuen artean eta bai negutegiko hilaretan. Gure ustaldi bioproduktuak, azkenean alde batetik bai dendetan saltzen ditugu eta gero plazara, Lizarrako hemen merkatuan ere saltzen ditugu. Plazara guretzako egitasmo garrantzitsua da eta izan zen. Azkenean nahi genuen sortzea nekazari eta abeltzaintzainen merkatua, azkenean hemen Lizarran daukaguna da distribuidoren merkatua, eta guk nahi genuenena izatea da produktoreen edo nekazari eta abeltzaintzen merkatua. Hortarako, bai zepaenerekin batera, baita udaletxarekin batera, eta ester udaletzeko teknikariarekin batera, hainbat eta asamblea egin ondoren lortu genuen plazara merkatua Lizarran egitea. Larun batetan egiten da, larun bate hilabetearen bigarren larun batea, eta horrekin nahi genuena da, hori azkenean nekazari eta abeltzaintzen merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez du izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela, zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtziako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi.
Gasteizko eskola inguruneetan doako aparkalekua arautzeko parkimetroak aktibatu dituzte. Doako aparkaleku enpresetako erabiltzaileek txartelak atera besterik ez dute egin behar, inolako ordainketarik egin gabe izan ere, 15 minutuko doako aparkalekuak dira eta zenbait ikastetxeen inguruan ezarri dira. Inmaculada, San Viator, Mariturri, Eneklik School, Karmeldarrak, Eskolapioak eta Salburua ikastetxeetan. Ongiz ezberdin elkarteko Ester Molinerok eta Xavier Odriozolak jaso dute saria Gasteizen. Gaur egun gizonek osatutako 9 talde, emakumeen 10 talde eta 20 dinamizatzaile voluntario daude. Azpimarratu dute beraien helburua sistema patriarkala eta sexismoa gainditzea izan dela hasieratik. Emakumeak gora. Ongiz funtsezko bi alderdi ditu. Gizonen sensibilizazioa eta implikazioa, eta emakumeen jabekuntza eta lidergoa. Berdintasunaren aurrea egiteko funtsezko bi gaiak dira biak. Epaimaiak esan du, maskulinitate eta feminitate hegemonikoen ereduak, egungo eredu nagusiak, alegia, birpentsatu eta deseraikitzeko baliagarria dela Ongizek egiten duen lana. Gizakiarengan sinisten dugu. Zugan, zuengan, guztiongan sinisten dugu. Eta aldatzeko daukagun gaitasunean ere bai. Ez da inor sobera. Desberdintasunak, desorekak, menperakuntzazko egoerak, injustiziak. Iraultzeko dugun gaitasuna eta dugun gogoa itzalezinak dira. Eta Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira. Konferentziak, tailerrak, kontzertuak, ikastaroak eta zineforumak antolatuko dituzte. Bagira prozesuak Ipar Euskal Herriko abertzaletasuna birfundatzea du helburu. Bigarren fasean sartu da prozesua mugimendu abertzalen egoera aztertzeko inkesta. Zabal bat antolatu dute Lapurdi, Base Nafarroa eta Siberuko herritarrentzat. Agerraldia egin dute ere bai, Bagirako kidek Miarritzen galdetegiaren berri azaltzeko. Quelles sont ses principales forces? Quel est le niveau d'implication des abertzalés dans les différentes luttes sectorielles? Quel est le niveau d'engagement et d'implication? Zaigu diagnostikoaren fasea, eta egun aurkeztu dugu, beraz, arratsalde honetatik goiti, hedatuko dugun inkesta handi bat, beraz, linean izanen den inkesta bat, 20 bat galderaz osatua, eta honen helburua da, inahala abertzale, orduan abertzale sentitzen den, inahala jende, galdezkatzea, bere iritzia jasotzea, egin den bideaz, bereziki azken 10 urtetan, etorkizuneko perspektibetaz, eta ere mugimendu abertzalearen egoeraz. Les évolutions des 10 dernières années, il y a des questions donc, sur l'évolution des différentes luttes en Pays Basque Nord, l'évolution du mouvement abertzale lui-même et l'évolution institutionnelle.
Arantza Fernandez de Garaialde Euskal Eskola Publikoa Zaharro plataformako kide elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bere esanetan, sistema duala betikotzen du hezkuntza legearen proiektuak eta salatu du horrek hezkuntza publikoaren egoera txartuko duela. Azpimarratuko genuke jarraitzen dutela bain arte atera dituzten dokumentuen hildotik. Hau da, oso antzekoa da aurretik atera zuten lege zirriborroarekin antza handia dauka. Eta zer da, osea, hitz asko daude, adierazpen asko, baina neurri zehatz gutxi, baina badago ardatz bat, badago zerbait hor, eta zer da, hildo nagusia esango genuke dela printzipio bat, eta da pribatua publikoa dela, nolabait esateko, titulartasunak ez daukala, titularitateak ez daukala garrantziarik, eta orduan, bai pribatuek, bai ikastetxe pribatuek, baita publikoek, pribatu itunduek edo kontzertatuek. Pribatua ez itunduak oso gitxi dira, ez ditugu sartuko. Hoiek, pribatuek eta publikoek osatzen dutela euskal hezkuntza sistema publikoa. Eta orduan, nahi dute trataera berbera ematea guztiei, ikastetxeen artean lehiatzea nahi dute, zeren eta programa kontratuei garrantzia handia ematen diet, eta pentsatzen dugu hortik lehia etorriko dela, euskara maite dutela adierazten dute, baina ez duten neurririk hartzen, hezkuntza komunitatea ere behin da berriro aipatzen dute, garrantzia handia emanez, baina benetan hitzetara baldin bagoaz, ikusten dugu ikastetxe pribatua jarraituko dutela orain arte bezala titularraren esku eta publikoetan zuzendariari eman nahi dizkiotela orain baino ahalmen gehiago, hezkuntza gehiago. Beraz, parte hartzeari begira aurrera pausurik ez da ematen ere. Esaten dugu askotan, sistema duala betikotzera datorrela lege hau, baina sistema betikotzeak ez dakar agian egoera betikotzea, baizik eta hezkuntza publikoarena txarrera egiteak ekar dezaken. Ez dugu pentsatzen benetan gure hezkuntza sistemaren arazoa konpontzera datorrenik. Baizik eta orain jaiotzeko purua jaisten ari den honetan, sare pribatua blindatzera datorrela pentsatzen dugu. Nabarmendu du sare pribatuaren interesak defendatzean ezinbestean egiten zaiola kalte hezkuntza publikoari eta zentzu horretan azpimarratu du segregazioaren aurka egiteko abiapuntua publikoaren alde egitea dela. Bueno, pentsatzen dugu interesak daudela, ez da lehen aipatu dut oso indartsuak dira eta pribatuko patronalak eta pentsatzen dugu presio handia egiten dutela eta nolabait baita ere sinistarazi nahi digute orain aipatzen ari dena jendearen nahia dela pribatura joatea. Aldiz, osasun arloan hain argi ikusten dugun guztiok ez sistema publikoaren beharra eta hezkuntza sisteman ikustea zailagoa da, pentsatzen dugu. Eta agian horregatik da. Zeren eta lotura, segregazioa eta sareen artean ukaezina da. Horren inguruan eman ditugu urteak eztabaidatzen, esaten ziguten ez, denetarik dago guztietan eta egia da denetarik dago. Baina ja 2021ko irailean atera zen ikerketa bat, EAEko ikasleen eboluzio sozio-demografikoa. Eta hemen aztertu nahi zuten zein den izek, ez dakit ikusten duzun, izek basuko ikasleen presentzia zein den sare pribatua eta sare publikoan. Alderantziz, sare publikoan eta sare pribatuan. A, B eta D ereduetan urteetan zehar. Grafiko hau ikusita diozu, hemen A, B, hau, tal, kual. Grafiko hau ez daude zera parametro berean eginda. Grafiko hau benetan, hau da. Hau da, izek basuko ikasleen presentzia sare publikoan eta sare pribatuan. Eta azken urtea, hemen neurtzen den azken urtea hartuta, kuadroa hauxe da. Hauek dira portzentajeak. Honek ere pixka bat engainatzen du. Sare publikoan, izek basuko ikasleak dira A ereduan 80%, B ereduan 50%, D ereduan 32%. Sare pribatuan, izek basuko ikasleen presentzia da 6, 9, 3. Beraz, ezberdintasun handia dago. Orain, ez dezagun pentsatu ikasle pobre gehienak nolabait esateko publikakoa ereduan daudenik ez daude, zeren eta hauek dira portzentajeak.
Kontuan hartu ere, Isek Baxuko ikaslei buruz ari garenean, ari gara 25% pobreenari buruz nolabait esateko. Horren barruan badaude ere jatorri atzerrikoa duten ikasle asko. Etorkinen artean 60% dago tarte honetan. Orduan, ikasle pobreenak edo zera Baxukoak non daude? Bueno, pues publikakoa ereduan daude hemen gutxi gorabehera 15.000, B ereduan 2.800 eta D ereduan 45.000. Publikoko D ereduan matrikulatzen dira une honetan Isek Baxuko ikasleak. Pribatuan zenbat daude, A ereduan 225, B ereduan 4.500 eta D ereduan 2.500. Beraz, segregazioa edo Isek Baxuko ikasleak sare publikoan daude eta badu zer ikusirik ikastetxeen titularitatearekin. Denetari dago toki guztietan? Bai, badago, baina toki batzuetan bestetan baino askoz gehiago. Eta gaiz aldatuta beste urte batez, Jaso ikastolak bere musikal famatua egin du. Estreinekoa maiatzaren 5ean izango da Barainaingo auditorioan. Aurtengo proiektuak autismoa izango du erdigune eta gaitasuna, aniztasuna eta gizarte inklusioa jorratuko ditu. Autismoa duten 2 gazteren bidaia pertsonalean oinarrituko da, haien terapeutak Latinoamerikara egin beharreko bidaia proposatzen die eta gazteen bizipenez gain haien ingurukoen kezkak plazaratuko ditu. Ama 5 minutu barru, egazkina, aiama... Gezurra, 14 minutu eta 45 segundutan. 44, 43, 42... Zenta galdia... Te 4.000 galdian, goaz! Egan zebedura, jairean ta zebedura, eta egazkina zebedura, airean zebedura, airean bedura, airean krisia, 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 Egia esan urten poderioz gure ikasle, irakasle zein familiei esker jaso musikala bihurtu da ikastolako hezkuntza proiektuaren adierazlerik onenean. Etxean eta etxekoengatik ekoiztutako artea, auzolanean eraikitako ametsa, metodologia pedagogiko berritzaileen aplikazioaren emaitzik ikusgarriena, ikasleen autonomia eta ahalduntzea lortzeko edabe magikoa, eta azkenik, gure gaztetxoen euskararen erabileren eta hizkuntzaren kalitatean eragiteko formula arrakastatsua. Hemendik aurrera, gure autonomia, errutina berriak dira behar ditugunak, mila esker benetan guztiagatik eta nola ezen ez du inor definitzen, ez dute bestek epaitzen, Rifeko gerra izango dugu orain izpide izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berriotxo aurretsuarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak. Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pagoetagune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diotea diderazi ez dala joan bihar igesi amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa ez da bakarrik Eustakiok hemen Urretxuko batek orain dela 100 urte atera zituen argazkia baizik eta estatu mailan ez da beste argazki sortarik soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira eta gogoratu ezagun 7 urretsuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden 10 lagunen peskizan etxera bueltatu nahi zeroi baten gizan
Nafarroara bueltan, Almandiaren egunak 30. edizioa egin zuen pasaden larun batean. Neska Ibaia galdutako ofizioaren omenaldiaren lekuko izan zen, urte bat gehiagoz oroimenera ekarri zuten galdutako ofizioa. Pasaden igandean, Almadiaren eguna ospatu zen Erronkariko ibarrean. Burgiko herria lekuko izan zen eta Eska Ibaia alfombra gorria, Almadiaren eguneko 30. edizioan. Urte bat gehiago oroimenera ekarri zuten galdutako ofizio abenturero eta arriskutsua. Irati eta Piriniotako zuainen enborrak baltsa luze batean bihurtuz eta ur bizkor eta jauzietan saltoka eginez salmentatokiraino. Eguraldia lagun, 6 handia izan zen Burgin. Almadiak, Bazkari herrikoia, kontzertuak eta aurrezko Almadia, Cesar Oroz eta Erronkariko Gasna jatorri izendapenak jaso zituen. Animalizko besta ibarrekoendako eta prefosta bisitariendako ere, Erronkariko lagunen onkisina jaso zutelako. Eta kiroletan 3 egun besterik ez dira falta Osasunak Sevillan jokatuko duen kopako finalerako. Arrisku handikoa izendatu den partidu erraldoian Real Madrid eta Osasuna aurrez aurre arituko dira. Nafarroatik 20.000 lagun hurbilduko dira Sevillara eta askok partidua hirian eta Nafarroako herrietan jarriko dituzten pantaila erraldoietan ikusiko dute. Atzera kontaketa, urduritasuna, emozioa eta batez ere ilusioa dira gorritxoek azken egunetan dituzten bizipenak. Zaletu gehienek elastikoa eta bufanda prest dute Sevillarako zakuan sartuko dituzten puxken artean. Baina bufandarekin batera eguzkitarako krema, kasketa eta eguzki betaurrekoak izanen dira zaletuen outfita osatuko duten komplementuak. Izan ere, Andaluzian ohikoa den berozapa iragarri dute. Osasunzaleek trenean, autobusean edota autoetan eginen dituzte kasik 1000 kilometro. Inoiz atzenduko ez zuten asteburua bizitzeko. Baten batek dio, Kartujatik gertu izanen den Osasunako fanzoneak uztailaren 6 emanen duela. Arrisku handikoa izendatu duten Real Madrilen aurkako norgehiagoka gaueko 10etan izanen da. Hala ere, 8etarako ateak irekiko dituzte eta partidua hasi aitzin show musikatu batez profitatu ahal izanen dute zale pribilegiatuek. Ozuna Puerto Ricotarra emanaldiaren kartelburu izanen da. Marta Sánchez, Brian Cross, Soraya Arnelas eta Romy Lourekin partekatuko du agertokia. Sevillara heldu ez diren zaletuek hiriburu eta herrietan paratuko dituzten pantailetan partidua ikusteko aukera izanen dute. Irabazi edo galdu, Osasunak historia egin du eta hori ospatzekoa da. Eta lasterbidean ekainaren 3an izango da Amasa Bilabonan. Egun osoko egitaragua antolatu da, korrikaldia, herri bazkaria eta DJ-ak izango dira. Antolatzaileek gogoratu dute Euskal presoen sakabanak eta amaitzear dagoen arren, salbuespenezko espetxe politikak ez direla amaitu. Izen emateko epea irekita dago. Muxuka hartuko ditugu preso Jotako bara hautsi zatera.
Horren inguruan hitz egiteko Iban Uribe Etxebarria, Lasterbideaneko antolatzailea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon? Gabon, bai. Esan dugu dagoeneko ekainaren 3an egitarau zabal antolatu duzuela Amasa Bilabonan. Zer egingo duzue zehazki edo zer da azpimarratuko zenukeena? Hori da. Urtero bezala Lasterbidean lasterketa soil batetik aratago egun osoko egitaro bat antolatzen dugu. Aurten bigarren edizioz jarraian larun batean antolatzea erabaki dugu eta honek honi esker eguna luzeagoa egin ahal izan dugu. Orduan, asteburua borobiltzeko baita, ostiralean hasiko gara Aljibea Kultura Elkartean antolatuko dira kontzertu batzuk. Oraindik zehazteke daude kontzertuak, baina ostiralean gaueko 10etan kontzertu batzuk ikusi ahal izango dira, adibidez asteburu pasa joan nahi duten guztientzat. Eta egunean bertan, larun batean ekainak 3an, ekitaldi nagusia edo lasterketa bera izango zen. 2 lasterketa antolatu ditugu. Lasterketa luzea 7,8 kilometrokoa, goizeko 11etan hasiko dena, eta lasterketa laburra 12:04 hasiko dena 2,6 kilometrokoa. Lasterketan ostean, sari banaketa eta ekitaldia egingo dira, eta horren ostean urtero bezala oso arrakastatxo izaten den herri bazkari bat egongo da, 600 pertsonantako prestatua. Eta, bazkarien ostean, distopia elektrotxarangarekin herrira bueltatuko gera, eta, nahi duenak ere pilota partidak izango ditu behartzana pilota lekuan, eta bestela gauean egunarekin amaitzeko, kontzertuekin amaituko dugu. Aurten gurekin izango dira Ixasakara, Makonak, eta amaitzeko urtero bezala DJ Bull. Ikusten dugu, ez? Asteburu oso oparoa eta betea daukazuela. 2013an egin zenuten lehenengo lasterbidean, zer nolako evoluzioa izan du urte hauetan guztietan zehar ekitaldia? Lehenengo urtetik ekitaldi arrakastatsua izan da, eta gutxi gora bera evoluzioa mantendu da, edo antzerako jende kopurua bete mugitu izan dugu. Esan bezala, aldaketa nagusiena izan da azkenengo orain 2 urte erabaki genuela larun batera pasatzea, baina bestela gutxi gora bera lehenengo ediziotik gaur arte antzerako egun egituraketa izan dugu Lasterbideanean. Euskal presoen sakabanaketa ez da amaitzear dagoen arren, salbuespenezko espetxe politikak ez direla amaitu esan duzu ere, eta hori da hain zuzen ere aldarrikatu nahi duzuena, ez da? Nolakoa da presoen egungo argazkia? Hori da, ez da. Argi dago dispertsioarekin amaitzea, nota positibo bat dela, eta senide eta presoak egoera hobeagoan daudela. Baina lata ere salbuespen egoerak jarraitzen du. Tartean 158 euskal preso ditugu, 17 erbesteratu eta 5 deportatu. Eta preso horien artean, adibidez, 50 presotik gorari ez zaie kontatzen Frantzian bete duten zigorra. 7/2003 legearen arabera zigortutakoek ezer ez aldatzen bizitza osorako zigorra bete beharko dute, eta adibide bezala soilik 30 preso daude 3. graduan, ez? Orduan nahiz eta egoera hobea den, oraindik badago zer aldarrikatu, zer lan egin, eta guk Lasterbideaneko lantaldeak gure esparrutik, kirolan mundutik, guzti hau konpondu bitartean lanean jarraituko dugu. Izen emateak uste dut Iban oraindik zabalik daudela, ez da, eta harrera nolakoa izaten ari da? Izen emateak zabali daude interneten, lasterbidean.eus edo kirolprobak.com webguneen bitartez, eta beti pasatzen zaigun bezala, jende azkenengo momentu arte ez da apuntatzen. Orduan oraindik ez da jende askorik apuntatu, baina urtero bezala 500 pertsonatik gora
espero ditugu korrika egitera lasterketa luzean, gehi lasterketa laburrean animatuko direnak, eta egun pasa animatuko direnak. Orduan, gure aldetik jendeari eskatu azkenengo momentu arte ez itxaroteko eta joatega pentsatzen badute aldanik azkarren apuntatzeko guri bere lana erresten digute eta. Hemendik ere lasterketan parte hartzeko gonbidapena luzatzen dugu. Iban, mila esker gurekin egoteagatik. Bale, eskerrik asko zuei. Eta Araba Rugby Cuperen aurtengo edizioa asteburu honetan izango da Gasteizen guztira, 28 klubetako 95 talde bilduko dira zenbait kategoriatan banatuta. Sobre todo votan los árbitros, que son los que más directamente están involucrados en los partidos, votan los entrenadores durante los partidos y luego hacemos una pequeña reunión de consenso entre la organización del Araba Rugby Cup, con los árbitros, con las votaciones que han juntado de cada partido y de cada actividad, y con eso se decide el club ganador. Deportibo Alavesek 2 sarrera 5 euroan erosteko aukera eskaini dio abonatu bakoitzari hurrengo partidarako. Ostiral honetan Mendizorrotza azalez beteko da Alaves Granada partidan. Ekimen honen xede nagusia da Mendizorrotza betetzea. Momentuz 17.000 zale izango direla baieztatu du klubak, baina oraindik gehiago espero ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Kainakairen aldapeko sagarra bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Nor kantatuko te du soinu tzori